bezala PSNek dauka korapiloa askatzeko giltzetako bat. Bestetik, oraindik aukeratzear dago nork gobernatuko duen Iruñako udalean. Atzo PSNeko alkategaia den Elma Saizek agerraldia egin zuen, lehendik ere iragarria zuen asmoa berresteko, bere burua aurkeztuko duela alkatetzara. Quiero liderar el Ayuntamiento de Pamplona y me dispongo hoy mismo a llamar a Koldo Martínez de Geroa Bai y a Txema Mauleón, candidato también de Contigo Zurekin Nafarroa, para trabajar, para construir un gobierno de diálogo, de convivencia, de avance, que saque a la ciudad de la paralización y la polarización en la que se encuentra. Un gobierno desde la centralidad progresista, desde la centralidad. EAJak Bilbo nagusitasuna mantendu arren, inkestek iragartzen zuten gehiengo osotik urrun gelditu dira emaitzak. Izan ere, Bizkaiko hiriburuan bi zinegotzi galdu dituzte jeltzaleek, baina hala ere, Juan Mari Aburto Bilboko alkatea izango da berriro alkate. Hala hauteskunden balorazioa egin du EAJako ordezkariak sare sozialetan partekatutako bideo baten bidez eta nabarmendu duenez, parte hartze baxuaren inguruan gogoeta egingo du alderdiak. La ciudadanía de Bilbao ha querido, una vez más, que seamos la lista más votada con una gran diferencia sobre el siguiente. No obstante, con humildad, reflexionaremos sobre la baja participación en Bilbao. En los próximos días, bajo la dirección del partido, trabajaremos para hacer un gobierno fuerte y con amplia mayoría. EAJak nabarmen bera egin du Bizkaiko hiriburuan. EH Bildu aldiz, bigarren indarra bihurtu da 6 zinegotzirekin. Eta gaurkoan alderdi subiranistak agerraldia egin du Bilboko hauteskunden balorazioa egiteko, hala Maria del Rio koalizioko hautagaia oso positibo mintzatu da, inoizko emaitzarik onenak lortu baitituzte, eta abstentzioa gora bera 3.000 bozka gehiago jaso dituztelako. Bosta igotze hori ez dugula pentsatzen albiste ona denik, baina gure emaitzek bai erakusten dute jendearen eskubideak defendatzen dituzten proposamenekin herritarrek mobilizatzen direla. Eta horrela, ordezkaritza duten alderdien artean, boto igoera handiena lortu duenak EH Bildu izan da. Finean, egin duguna izan da, egiaztatu aspaldi sumatzen genuena. Gure komunitatea oso indartsu dagoela, eta emaitzek erakusten dute olatu handiago baten hasiera baino ez dela. Eta Maialen Mazon emakume Gazizarraren ustezko hiltzailea kartzelan sartu zuten atzo epaileak astelehenean Guardia Zibilak Zaragozan atxilotu ostean. Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak adierazi zuen, ertzaintzak urtarriletik zekiela gizonak urruntze agindua aurretzen zuela, eta gehitu zuen ez dela erraza bere burua arriskuan ikusten ez duen biktima bat babestea. Feministen haserrea piztu dute adierazpen horiek, baina Inigo Urkullu lehendakariak Segurtasun Sailburuaren hitzak babestu zituen atzo. Etaren hitzei sinesgarritasuna emateko eskatu zuen. Espainia Bere ikerketa egin du, emakumearekin egon da, azterketa egin du, emakumearen lekukoa jaso ditu denak, eta horri buruz horren inguruan bere ebaluazioa egiten zegoen. Gauza bat, horrek ematen duen informazio guztia balorazioa egiteko, eta beste bat, Espainiako poliziak ematen zuena, eta horren inguruko kontraste bat egin behar zen, gero erabakiak hartzeko, eta bere kasuan, hemen ere arrisku propioaren ebaluazioa egin alizateko, eta horren araberako neurri guztiak hartu alizateko. Bestetik, bihartik aurrera hileko mingarria duten emakumeek 3 eguneko gaixoaldirako eskubidea izango dute Hego Euskal Herrian. Aldi baterako ezintasun berezi baten gisara sailkatuko dute langeldialdia, eta hori eskatzeko ez da gutxieneko kotizazio aldirik beharko. Espainiako estatuak hartuko du bere gain lehenengo egunetik, eta ez du epe mugarik izango. Otsailaren 16an onartu zuten
abortuaren legea Espainiako Kongresuak eta bertan jaso zuten neurria ikusi. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Nafarroako hauteskundeen ondorengoak ekarri duen panorama politikoa nahiko korapilatsua da. UPNek eta EH Bilduk gehiengoa duten arren, PSN da akordioetarako giltzarria. Gainera, Pedro Sánchezen Espainiako hauteskundeak aurreratzea, giroa are gehiago nahastu du erabakietan. Bozka eguna pastu daia da eta oraindik ez dago deus argi Nafarroako panorama politikoan. Orain, udal eta parlamentua osatzeko tenorea heldu da, eta horrekin batera alkate eta lehendakaria ere erabakitzekoa. Parlamentuari dagokionez, UPNek du gehiengoa 15 eserlekurekin, baina ez du gehiengo absolutorik. Gibeletik, PSNek 11 eserleku ditu. Honek du giltzarria aliantzak egiterako orduan. Yo hoy a la mañana he llamado a la candidata de Geroa Bai, a Eurobarcos, y también he hablado con Begoña, aunque ya hablé con ella el domingo a la noche, para una primera toma de contacto, porque luego la idea es que pues las reuniones ya sean trilaterales, ¿no? Gogora dezagun 2015ko legealdian indar abertzalekin bat egin zuela PSNek. Udala EH Bilduren esku geratu zelarik eta parlamentua PSNren esku. Eta azken legealdian ordea PSNek udala UPNri oparitu zion. Eta aldiz EH Bildurekin egindako koalizioari esker, Txibitek lehendakaritza lortu zuen. PSN haizeak nora banderakara. Momentuz birritan errandu ez duela EH Bildurekin negoziatuko. Como prometí a lo largo de toda la campaña, no voy a hacer alcaldesa a la señora Ibarrola, pero también he dicho, y de manera reiterada, que los socialistas no vamos a hacer alcalde a Joseba Asirón de Euskal Herria Bildu. Iruñeko bozka mapari erreparatzen badiogu argi dago UPN eta EH Bildu direla jaunta jabe Iruñean. Orain momentu honetan Iruñean badago inoiz izandako gobernurik aurrerakoiena. Barkatu, planteamendurik, badago emaitza, badago korporaziorik aurrerakoiena. Eta inork ez luke onartuko edo ez luke ulertuko hori horrela izan da eskuinari iritsiko balitzaio agintea adostasun batetara ez iristeagatik, hau da indar aurrerakoi indartsuena ez babesteagatik. Nafarroako panorama politikoa gehiago korapilatzeko eta PSNek jokatzen duen papera biziki garrantzitsua dela kontuan hartuz, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskunde orokorrak aintzineratzeak ez dio mesederik egingo Nafarroako negoziazio politikoari. Eta Iruñako udalean abiatu dituzte dagoeneko alkatea hautatzeko negoziazioak. Atzo agerraldia egin zuen PSNeko alkategai Elma Saizek lehendik ere iragarria zuen asmoa berresteko. Bere buru aurkeztuko duela eta ez diela babes espliziturik emango ez UPNeko Cristina Ibarrolari, ez EH Bilduko Joseba Asinori. Praktikan ordea horrek zera ekarriko du. Alkatetza ematea boto gehien dituen zerrendari, UPNri alegia. Quiero liderar el Ayuntamiento de Pamplona y me dispongo hoy mismo a llamar a Koldo Martínez de Geroa Bai y a Txema Mauleón, candidato también de Contigo Zurekin Nafarroa, para trabajar, para construir un gobierno de diálogo, de convivencia, de avance, que saque a la ciudad de la paralización y la polarización en la que se encuentra.
badago emaitza, badago korporaziorik aurrerakoiena. Eta inork ez luke onartuko edo ez luke ulertuko hori horrela izan da eskuinari iritsiko balitzaio agintea adostasun batetara ez iristeagatik, hau da indar aurrerakoi indartsuena ez babesteagatik. Joera agerian utzi dute hauteskundeek, EAJak bera egin du eta EH Bilduk berriz gora egin du. Bizkaian hala ere jeltzaleek orain nagusi dira batzar nagusietan zein Bilbon. Hori bai, batzar nagusietan 50.000 boto gutxiago jaso ditu EAJak. Izan ere, jeltzaleek 2 batzarkide gutxiago lortu dituzte Bizkaian eta kontrara EH Bilduk 5 batzarkide irabazi ditu. Horiek horrela ziurrenik Elisabete Etxanobe Unai Errementariaren ordezkoa izango da. Joera agerian utzi dute hauteskundeek, EAJak bera egin du eta EH Bilduk berriz gora egin du. Bizkaien hala ere, jeltzaleak oraindik orain nagusi dira batzar nagusietan zein Bilbon. Hori bai, batzar nagusietan 50.000 boto gutxiago jaso ditu EAJak. Izan ere, jeltzaleek 2 batzarkide gutxiago lortu dituzte Bizkaian eta kontrara EH Bilduk 5 batzarkide irabazi ditu. Horiek horrela ziurrenik Elisabete Etxanobe Unai Errementariaren ordezkoa izango da. Izan ere, badirudi Etxanobek ez duela arazorik izango aldun nagusi izateko PSrekin akordioakin eskero. Eta Bilbon EAJak ere berriro aginte makila izango du. Juan Maria Burto 3. alkatea izango baita. Emaitzak baina urrun gelditu dira iragartzen zuten gehiengo osotik. Izan ere, jeltzaleek irabaziarren 2 zinegotzik galdu dituzte. Eta EH Bildu 2. indarra bihurtu da. Naizta Bizkaian EAJ nagusitzen den atzera egin dute jeltzaleek eta hainbat herritan EH Bildu alkatetzak lortzear da. Bestalde EH Bilduk zeinbait alkatetzari eustea ez ezik hautetsi kopuru handitzea ere lortu du eta gehiengo osoak ere lortu ditu. Adibidez, Plentzian, Lemoizen, Sodupen, Alonstegin eta Fruizen. Bestalde, Durangon esaterako 2 ordezkari gehiago lortu ditu koalizio abertzaleak eta Galdakon berriz 3 gehiago. Ezkerraldean ere egin du gora EH Bilduk. Eta PSek berriz gehiengo osoa eskuratu du Portugaleten. Baina alderdien arteko itunak tarteko ekainaren 17 arte itxaron beharko da aginte makila hainbat herritan nork eskuratzen duen argitzeko. Bizkaian ere EH Bildu alternatiba da eta lurraldean sinesgarritasuna zein zilegitasuna duela koalizioak adierazi du Iker Casanova alderdiko Bizkaiko Foru Aldundiko hautagaiak. EH Bilduk Bizkaian 17.000 bozka gehiago lortu ditu. Eta koalizioaren ustez, horrek esan nahi du abstentzioa diferentziala izan dela. Bizkaian ere EH Bildu alternatiba da, eta lurraldean sinesgarritasuna zein zilegitasuna duela koalizioak adierazi du Iker Casanova alderdiko Bizkaiko Foru Aldundiko hautagaiak. Herria Bilduk esan dezakela alternatiba garela Bizkaian, gobernu alternatiba garela, eta sinesgarritasuna eta zilegitasuna daukagula Bizkaian horrela aurkezteko gure burua, alternatiba bezala. Jarritako helburua lortzea ez ezik, aurrikustakoa baino hobeagoa ere izan dela aitortu du. Bizkaiko batzar nagusietan ordezkarien kopurua igo da, 150 alegia. Eta ez dakigu, ez gaude seguru, baina uste dugu berria ez den alderdi batek inoiz izan duen hazkunderik handiena izan daitekela, 150 igo garelako 100etan. Hazkundea izan du EH Bilduk eta joera hori egonkortuta dagoela nabarmendu du. Hau ez da abagune kontu bat, hau ez da gauza isolatu bat, gure ustez hau da tendentzia bat, Bizkaian joera oso egonkortuta, hau ez dago lotuta abstentzioarekin, abstentzioa egonda Euskal Herria Bilduk bozka kopurua igo da, hau da joera baten isla. EH Bilduk Bizkaian 17.000 bozka gehiago lortu ditu eta koalizioaren ustez horrek esan nahi du abstentzioa diferentziala izan dela. EAJak berriz hauteskundegoko balorazioan adierazi zuen parte hartze basuak emaitzak ilundu dituela. Edonola ere, udal eta foru hauteskunden aldea txikia izan dela adierazi du EH Bilduk eta gaineratu du alderdi soberanistak Bizkaiko 40 herritan irabazteak adierazten duela gestioa saritua izan dela. Eta municipalei buruz hitz egiten esan behar dugu Euskal Herria Bilduk Bizkaiko 40 herrietan irabazi duela. Eta hori izan dela neurri handi batean ondo egindako gestio bati saria. EH Bilduk hazkundea izan du Durangon, Galdakaon eta Rigorriagan, baita Bilbon ere. Eta Bilbon emandako jauzia historikoa dela azpimarratu dute. Horrez gain ezkerraldean izandako gorakada izpide izan dute, baita Alonstegikoa, Plentziakoa eta Sopelakoa ere.
Hala horrek guztiak erakusten du alderdiaren esanetan, Bizkaian mapa politiko berria osatu dela. Esan dezakegu Bizkaian mapa politiko berri bat marraztu egin dela. Beste gehiengoak posibleak direla eta EH Bildu alternatiba erreala, sinesgarria eta zilegi moduan ateratzen dela hauteskunde hauetatik. Orain Donostiara egingo dugu salto Udane Arbeo lankidearekin bat egiteko. Hauteskundeak eta gero zenbait alderdi hasi dira negoziaketetan. EAJak eta PSek biek berretsi dute orain arteko itunari eutsi nahi diotela, baina Gipuzkoan beste alderdiren baten babesa beharko dute aurrera egiteko. Ze horrek ikusten da Udane? Gipuzkoarrek ziklo aldaketa eskatu dute, EH Bilduk aurtengo hauteskundeetan 22 eserleku eskuratu ditu batzar nagusietarako eta beraz koalizio abertzaleak aurre hartu die jeltzalei. Izan ere EAJak 17 eserleku eskuratu ditu. Jada negoziaketekin hasiak dira alderdiak eta badirudi PPek izango duela giltza Gipuzkoako gobernua osatzerakoan. Izan ere EH Bildu Elkarrekin Podemosekin batuko balitz eta EAJ PSrekin batuko balitz 24 eserleku izango lituzkete eta beraz EAJak foru gobernuari eutsi nahi badio PPren babesa ere beharko luke beti ere PSrena mantenduz, baina dagoeneko EAJak eta PSek berretsi dute orain arteko itunei eusteko asmoa dutela. Oraindik ez dago ezer itxita eta Maialen Iriartek EH Bilduren ahaldun gaiak oraindik aukerak ditu ahaldun nagusi izateko, baina ikusi barko da zein negoziaketa eta zein akordiotara iristen diren. Momentuz baina Miren Etxebestek Elkarrekin Podemosen ahaldun gaiak hauteskundeen balorazioa egin du hemen Donostian euren egoitzan eta bertan adierazi du Gipuzkoako ahaldundia PSren esku dagoela ezkerrerantz edota eskuinerantz egiten duenaren arabera. Kideekin EAJak ez dutela nahikoa indarra gehiengo nahiko bat eukitzeko. Eta Mendozaren aldeko PPren botoak ezinbestekoak izango direla. PSeri dagokio, alderdi sozialistari dagokio, erabakitzea, ezkerrerantz begiratuko duen, ezkerrerantz aldaketa eskatzen duten Gipuzkoako gehiengo sozialari entzungo dion, ala eskuinera begiratuko duen alderdi popularraren botoak onartuta Gipuzkoako eskuineko politikak aplikatzen jarraitzeko. PSren esku dago, erreforma fiskal progresibo baten alde egitea, berdintasunaren defentsaren alde egitea, etxebizitzaren legeak aplikatzaren alde egitea, ondasun handien gaineko zergak eta energetikoen eta bankuen gaineko zergak aplikatzea, edo horren ordez EAJaren eta PPren gobernuak babestea hemen Gipuzkoan, etxebizitzaren legearen aurka bozkatu dutenei babesa ematea, fortuna handiei eta energetiko eta bankuek zergak ezarri nahi ez dizkietenei babesa ematea, herritarren babesa galdu duten hoiekin gobernatzen jarraitzea Gipuzkoan, edo baitare erreforma fiskal justu eta progresibo bat egiteari uko egin diotenak babestea. Hori da, bi eszenatokiak PSren eskuetan dago erabekitzea, edo koalizio gobernuan martxan jarri diren politikak hemen ere bai aplikatzea, edo politika horien guztien aurka egin dutenekin gobernatzea. Donostian bestalde jeltzaleak gehiendu ziren, nahiko lehia estuan egon baldin baziren ere koalizio abertzalearekin. Eneko Goiak EAJaren alkategaiak aitortu du, Donostiarrek zigortu egin dutela mugikortasunari edo turismoari buruz egindako kudeaketagatik. Ze pausa emango ditu aurrerantzean Udane? Eneko Goiaren asmoa lehenengo PSrekin batzea da, euren prestutasuna ezagutzeko, baina gainontzeko alderdiekin ere batuko dela adierazi du. Kezkatuta agertu da, halaber 10.000 boto galdu dituelako aurtengo hauteskundeetan eta desafekzio seinalea dela adierazi du. Naiz eta Donostiarrek 3. agintaldirako ere jeltzaleak aukeratu dituzten. Herritarrekin hobeto sintonizatzen saiatu beharko dela adierazi du Goiak eta jeltzalen proiektua eta hiri eredua zein den hobeto azaltzen saiatuko direla eta herritarrei gehiago entzungo dietela. Gaineratu duenez, hautetxontzietan izan duen beherakadaren arrazoietako bat izan daiteke alderdiak berak izan duen beherakadaren joera, edota bestetik udalgaien kudeaketa bera. Entzun dezagun Eneko Goia.
baina tren geltokiaren eraisketa izan zen momentu jakin batean nahiko gauza deigarria nolabait esateko. Eta nahiz eta azpiegitura hori ez den udadekoa eta ardura ez den udadekoa, baina bai izan zuedako adako eragina, eta agian ez genuen hori zergaitik gertatzen zen azaltzeko, ez dakit, zerarik izan, ez? Eta igual egin behar genuen. Edo mugikortasunaren inguruan, edo turismoaren inguruan, badira hainbat gauza, nik uste dut azalpena ere merezi dutenak, eta agian hor gu ez gera da behar bezain fin ibili eta gauza batzuk ez dire da udertu, ez? Ostera, EH Bildu oso gertu izan zituen jeltzaleak, 15% egin du gora 2019ko hauteskundeekin alderatuta. Ildo horretan beste modu bateko politika egingo duela adierazi du Juan Carlos Izagirre EH Bilduren alkategaiak, alegia lan egingo dutela Donostiarrekin. Ze urrats emango dituzte udane? Datu historikoak eskuratu dituztela adierazi du Juan Carlos Izagirre EH Bilduren Donostiako alkategaiak. Aurtengo hauteskundetan 23.387 boto eskuratu dituzte, aurreko hauteskundekin alderatuta 115 boto gehiago dira horiek, eta EAJtik bereizten zituzen 14.000 botoen aldean aurten 1.000 botora besterik ez direla gelditu adierazi du Izagirrek. Inoizko daturik onenak eskuratu dituztela azpimarratu du, eta donostiarrak azken urteetan egindako politikekin ez daudela ados iritzita, gauzak beste modura batera egin daitezkela adierazi du, eta horretan lan egingo dutela esan digu Juan Carlos Izagirrek. Emaitzak oso ona, gorakada nabarmena izan da, eta ni uste Donostiak esan dula behar diala beste modua politika iteko, eta Donostia beste norabidean jarri beharra dagola. Ni uste garbi izan dala hori, ikusita emaitzak eta interpretazio bakarra uste hori dala. Gaina ni uste emaitzak oso positiboa izan diala ere, Gipuzkoan lortu da garaipenerako. Udane agurtu eta beste gai batekin goaz. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak 2024erako lan egutegia onartu du 12 jaiegun zehaztuta. Egun horiei udalek eta aldundiek dekretatu beharreko beste 2 jaiegun gehitu behar zaizkie. Ikusi. Bestetik, hauteskunde sindikalak bukatzear daude eta Hego Euskal Herria ordezkari gehien dituen sindikatua ELA da. Komisiones Obrerasek jarraitzen dio eta ondoren LAB dago, UGT laugarren postuan dago. Delegatu kopuruak gora bera Euskal Sindikatuek ordezkari kopurua ditu dituzte. Hauteskunde sindikalak bukatzear daude eta Hego Euskal Herrian ordezkari gehien lortu dituen sindikatua ELA da. 2023ko apirileko kontaketaren arabera delegatuen 36,13% eskuratu du. 8.920 alegia. Komisiones Obrerasek jarraitzen dio 19,19rekin, ondoren LABek 19,12,12rekin eta laugarren postuan UGT dago 14,28rekin. Hala ere, LAB eta UGT sindikatuen arteko aldea txikia da, 191 delegatu. Bestalde, datu horien arabera, aurreko hauteskundeekin alderatuta Euskal Sindikatuek hazkundea izan dute. Hala ere, 2006tik ona LAB da Hego Euskal Herrian ordezkaritza gehien handitu duena. 2006ko abenduan ordezkarien 1,5,7 zituen eta 1,19,1ko kuota du orain. Gehiengo sindikaletik kanpo, hau da, ELA, Komisiones Obreras, LAB eta UGT beste sindikatu txikiago eta independiente batzuek ordezkarien 10,5% dute. Eta Mitxelineko milaka langile bildu dira Gasteizko manifestazioan. Gutxiengo sindikalak deitu du astearte honetako manifestazioa eta hainbat langile kalera atera dira lan hitzarmenean hobekuntza duinak eskatzeko. Horrekin batera 4 greba egingo dituzte ekainean, aurreikusita zegoen aste honetan egitea baino arazo burokratikoengatik atzeratu behar izan dituzte. ELA, LAB, PSK eta CGT sindikatuek astearte honetarako elkarretaratze eta manifestazio deialdia egin zuten.
Eguerdian ehunka langile bildu ziren Gasteizko Michelin lantegiaren aurrean, gutxiengo sindikalak 12etan deitutako elkarretaratzean. Arratsaldean berriz milaka langile manifestatu ziren hiriburuko erdigunean. Lau sindikatuek pasaden astean adostu zuten 4 greba egun antolatzea. Hala ere, arazo burokratikoengatik atzeratu behar izan dituzte hurrengo asterako. Gauzak horrela ekainaren 5ean, 7ean, 10ean eta 12ean, 3 ekoizpentzandatan greba egingo dute. Lanuzte horiekin gutxiengo sindikalak haserrea adierazi nahi dio zuzendaritzari. Lan itunaren negoziazioan aurkeztutako azken proposamena dela eta. Salatzen duenez ez da nahikoa ez dituelako aintzat hartzen haiek egindako eskakizunak. Aldarrikapenen artean azpimarratzekoak dira erosteko ahalmena berreskuratzea, soldata egoera KPIaren igoerari egitea eta lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea. Komisiones Obreras UGT eta CESIF sindikatuek hotz gehiengoa Michelinen ez dituzte greba eta mobilizazio deialdiak babestu eta mahai negoziatzailean hartutako erabakiak errespetatzea eskatu dute. Eta ekainaren 1etik aurrera, taoa martxan izango da Gasteizko zenbait auzotan. 3.000 plaza gehiago arautu dira Judimendi, Santiago, San Cristobal eta Adurtza auzoetan. Auzoko bizilagunek jada txartel bereziak eskatu ditzakete araututako plazetan aparkatzeko. Sistema berriak parkimetro digitalak ditu eta hori esker taloiak erosoago eskuratu ahal izango dira. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan, Koldo Telliturekin egin dugu hitzordua, ikastolen elkarteko lehendakariarekin. Bada, 12:30 pasatan iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakaria, ondo etorri. Eskerrik asko, bai. Eta tira, hasteko ezer baino lehen, zorionak esatea gure partetik, elkar saria irabazte arren. Ibilbideari elkar saria jaso duzu hain zuzen ere, Koldo, zer suposatzen du honek? Bueno, egia esan da ilusio handi bat, ez da, ninot garai hauetan eta gainera horrelako moduko saria, ilusio handia, ez da. Azken finean, ikastolak emundutzona euskara, euskal kulturari eta euskal herriari, hor errekonozimentu bat jasotzen da, eta oinarri horietan altzatu genituen ikastolak, oinarri horiek eusten dioten ikastolen hezkuntza ereduari euskal herri luze zabalean, eta oinarri horiek nahi ditugu euskal hezkuntza sistema propioratzeko. Beraz, errekonozimentu hori izatea. Alde batetik, egindakoari errekonozimentu bat da, baina bertan egunean esan genduen bezala, bada ere akuilu bat aurrerantzean lanarekin jarraitzeko, ez da, ez bait dago dana eginda. Eta nik uste dut azpimarratu behar dela bereziki elkarretik etorrita sari hau elkarlanean beraiekin egiten ari garena euskal kurrikulunaren inguruan, ez da. Guretzat oso garrantzitsua da euskal kurrikuluna geletara eramatea eta ikas elkarren bitartez lan hori aurrera eramaten dugu eta lan hori aurrera eramateko asmoa daukagu, ez da. Bai, ez da nera aipatzen duzunez, oraindik ere erronka hori, Euskal Herria euskalduntzeko erronka horrek badu gaurko tasuna, ez nola erreparatzen diozu ikastolen elkartetik ez euskarak egun duen osasunari? Kezka handiz, ez da, nik uste dut momentu honetan oso momentu
kritiko baten gaude, eta askotan esaten dugun bezala, nik uste dut orain badela momentua euskalgintzan aritzen garen guztiok elkarlanean ipintzeko gorari buelta emoteko. Ez da bakarrik hezkuntzaren ardura, baizik eta gizarte osoarena ahaztu barik, eta hori beti azpimarratzen dut, ez da, hezkuntza eragileok ezin dugu alde batera utzi gure ardura, eta gure ardura handia da. Azken finean aurrek gurekin pasaten dutelako denbora asko, eta bueno, eine baten gure ardura bada ere gure ikasleek maila handi bat lortzea. Eta azpimarratzen dut maila handiarena, argi dagoena da, naturaltasunez gero euskara egiteko lehenbiziko gauza da hori. Maila hori izatea normaltasunez eta traba barik berbaiteko. Orduan, bueno, ikusten ari garena azken aldi hontan, alde batetik ebaluazio diagnostikoaren datuen bitartez, eta gero egunerakotasunean maldan bera dijoa, eta nik uste dut, politika ausartak egiteko garaia dela. Eta nik uste dut formula magikorik momentu honetan inor ez dugulez, horregatik azpimarratzen dut elkarlanarena. Ez da, ikastolen elkartea bere kabuz edo beste zenbait eragileekin batera zenbait proiektu aurrera ateratzen ari da, baina esan dakoa, gazteleraz askotan esan den prueba y error, guk ere horretan ari gara, baina ezinbestean buelta emon behar diogu. Gero suposatzen dut arituko garela hezkuntza legeaz, eta ez dugu hezkuntza legea lan horretan lagundu behar dugu. Bestela komplikatuago izango da. Bai, ez eta aipatu zuen elkarlan horretatik ere ez, ikusi zintugun besteak beste, ikastolen elkarteko beste hainbat kideekin ere, justu ez, orain aste batzuk kontseiluak egiten zuen ez, agerraldi horretan, kasu honetan gehiago lotuta ez, administrazioak ere hartu dituen erabakiekin eta behintzat ez, bada, aipatzen zuen elkartasun horrek badu gaurkotasuna oraindik ere gurean. Bai, eta nik uste pairatzen ari garen oldarraldi judizial hori leku guztietara iristen ari da, eta azken aldian bi adibide ikusi ditugu hezkuntzarekin lotuta, ez da? Bata berritzeguneko gaiarekin, eta inkluso hezkuntza zelaretik aitortuta aldaketa hori egin dutela beldur horren ondorioz, eta gaur edo atzoa onartu ziren dekreto kurrikularenetan ere, gauza bardina gertatu da, pasatu da euskara hizkuntz behikularra izatetik, hezkuntzako hizkuntza izatera. Beraz, oldarraldi judiziala bi aurpegiak ditu. Bata alde batetik zuzenean jotzen duen kasuari, eta bestetik sortzen duen giro. Eta nik uste dut horren aurrean, euskalgintzako guztiok aurrean ipini behar gara. Esan dakoa, hezkuntzari ere helduko zaio. Bai, ez, eta nola jarraitu ikastolen elkartetik, ez, aportazioa egiten, horixe, ez, Euskal Herria bera euskaldundu dadin, ez, tresna dituzue? Bueno, lehen azpimarratu duen, nik uste dut euskararekin daukagu zen programak eta azken aldian ikasleen artean erabilera sustatzeko, horrek da elemento bat, baina horrekin batera guk beti izaten duguna da pak bat dela euskara, euskal kultura eta euskal kurrikuluna. Azken finean, gure helburua ez dela bakarrik euskal hiztunak sortzea, baizik eta euskaldunak, euskal ikasleak sortzea, eta horretarako ezinbestekoa da euskal kurrikuluna garatzea, ez da? Azken finean, ikasleek izan dezakete, bere bizitzaren momentu baten edo bestean, beste hizkuntzarekiko jotzeko joera bat, baina nik uste dut barneratzen badut nor diren eta nun bizi diren eta zer da Euskal Herria, horrekin lan handia eginda dago. Gero bueltatuko dira euskarara. Bai, baina orain euskal kurrikuluma bera aipatzen zabiltzala ikastolen elkarteak, ez, aspalditik horretan oinarritutako ikasmateriala sortzen egin izan du lan, eta jarraitzen du lan egiten, aktualizatzen, ez da lan makala hori, ez da? Ez, gure erakundean egiten dugun zati handi bat horretara begira dago, eta horretan elkarlanean aritzen gara, bakoitza dakiena egiten aritzen gara, eta bai, gainean azpimarratuko nuke prozesua da betik gorako prozesua. Azken finean,
eguneratzen dugunean, zergatik eta nola eguneratzen dugu, ikastetxetatik heltzen diren gomendioak pizkat dira, gero txertatzen direnak, eta pizkat ikusita zer funtzionatzen duen, zer ez duen funtzionatzen. Orduan, nik uste dut azpimarratzekoa dela, izango gara, munduan ez direla egongo herri asko, nun bere euskal kurrikuluna ez da etorri estatutik edo administrazioi, baizik eta herri mugimendutik sortuta. Garai batean horretan ere aritu ginen sortzen elkarbatuazekin, aritu ginen udalbiltzarekin. Prozeso guzti honetan aktore ezberdin eta aktore asko egon dira, eta gaur egun duguna, eta gaur egun dagoena ikaselkarren guzti horren ondorioa da. Beraz, aitortu behar da, esan dakoa, aktore ezberdinak egon direla bidean, eta bakoitzaren aportazioa kontutan izan behar dela, eta eskertu ere. Bai, ez da, horre filosofiatik badu asko, izan ere ez da ikastolentzako bakarrik, eta badu garrantzia ez hori irekitzea eta material hori erabili nahi duen eskolak eskura izatea. Herriari egiten diogun ekarpen nabarmena da. Kontutan izan behar dugu herri baten historia, herri baten transmisioa, garai batean bestera batera bideratzen zala, etxean, familiarekin, lagunekin, baina gaur egun esan nahi dut orain dela 50, 60 urte, ikastetxeek eta hezkuntza sistema badu ardura hori, eta orokorrean estatu gehienek lan hori egiten dute euskal kurrikulumaren bitartez. Gure herriak zeukan gabezi nagusi bat hori zan, eta orain dela ja 50 urte hasi ginen egoera horreri buelta emoten, eta gaur egun gauden tokian oso toki interesgarria da. Esan dezakegu Galiziatik edo Kataluniatik ikusten dutenean daukaguna, aho zabalik ikusten dutela, eta oso garbi daukate altxor bat dela. Ni joaten naizenean ara beti esaten diet. Ondo dago galegoa sustatzea, ondo dago galegoa bultzatzea, baina ezinbestekoa da zuen kurrikuluna izatea, eta horretarako lanean ipini behar zarete. Eta horrekin lotuta ere badago ikastolen elkartearen izaera nazionala, Euskal Herriko 7 lurraldeak aintzat hartzea, zer importantzia du horrek gaur egun ere ez duentzat? Osoa, ez da, nik uste dut horrela jaio ginen, guk oso argi daukagu zein den gure herriaren eremua, eta euskal kurrikuluna gure asmoa da leku guztietan alden neurrian garatzea. Leku batzuetan, logikoki, egoera politikoa dela eta errezagoa da, beste batzuetan ez da hain erreza. Desde luego, aurre pausuak emotea lurralde guztietan guretzat helburu jakin bat da. Eta horretarako, esate baterako, horregatik indar handia egiten dugu hezkuntza legean Euskal Herriaren kontzeptua jasota egotea, eta nola jasota egotea, bi elementu nagusiki. Alde batetik, sustatuz elkarlana lurralde guztietako ikastetxeen artean, Euskal Herriko lurralde guztietako ikastetxeen artean, eta gero Europar konsorzio bat sortuz, lan horreri laguntza emongo dion olako konsorzio bat. Uste dugu, aipatzen ari garen kontua horrela eramateko Euskal Kurrikulunan garatzeko esate baterako ezinbesteko tresna izan daitekela, eta gu bintzat garrantzi handia motin dugu. Badakigu hezkuntza legea bakarrik erkidurako izango dela, baina, Euskal Unibertsitateko legean agertzen bada Euskal Herria, suposatzen dugu ez dela egon behar inungo arazorik lege honetan agertzeko, eta esan dakoan, bi neurri konkretu hauekin. Elkarlana, proiektu amankomunak Euskal Herriko ikastetxe guztien artean, eta gero sortzea olako Europar konsorzio bat guzti horreri babesa, laguntza eta emuteko. Ez, egia da gainera halako izpideek edo badutela hainbat eta hainbat eragileen babesa, izan hezkuntza legean txertatuak izateko, eta baina hala ere ez, sortzen dira hor erresistentziak nola erreparatzen diezu ez, halako erresistentzia gainera orain justu ez, hauteskundeak pasata, zer nolako indarrak agian ez, bailentzen dabiltzan ikusita, eta etorkizunean ere oraindik hezkuntza legeak baduela bidea egiteko. Ni erresistenzia batzuk politikoki ulertu dezaket. Hori bakoitza badakigu nun gauden eta alderdiek nun dauden ere ondo dakigu. Baina egia zen da, kasu honetan oso zaila egiten zaitu ulertzea zergatik ez den oraindik ere agertu, ez dira agertu gu proposatzen ditugun bi artikuluiek. Eta arrazoi nagusia hori da. Hartzen baduzu Euskal Unibertsitateko legea, gaur egun EAen indarrean dagoena,
Eta hartzen baduzuz lehenengo artikulua eta bigarrena, ez 107. edo zedapen gehigarria, ez lehenengoa eta bigarrena. Euskal Herria agertzen da. Eta elkarlana, eta proiektu eman komunak unibertsitate ezberdinen artean agertzen dira. Beraz, kasu honetan oso zaila egiten zaitu lertzea, oso zaila. Badaukagu aurrekari bat, hezkuntzan aurrekari bat, zergatik ezin da. Eta aurrekari hori legebiltzarrean onartu zen. Beraz, beste batzuekin, ez dakit, egon daiteken ikuspegi politiko batetik zenbait erresistentzia ulergarriak direlako, dinote, bazete baterako euskararen garapenean, alderdi batzuen, erresistentzia, ulergarriak dira, baina kasu honetan hau, konkretuko Euskal Herriako konzeptuarekin dagoen egoera, niretzat ulertezina da zeharo. Geroxeago bueltatuko gara hezkuntza legera, Koldo, aurretik bai aipatzea ez nola, orain gutxi iraganden ibilaldia, Ondarroan, egin duzu balorazioa, ikusi ez duenentzat konta iguzu nola igaro zen? Barkatuko didazu, baina justo aurten nengoen gure Galiziako aliatuekin, zementeko eskolekin nengoen Galizian justo egun horretan, omenaldi bat egin ziguten, eta ohorezko bazkidea izendatu ere, beraz nintzen egun oso unkigarria izan zen, eta ezin nuen egon, baina bai, jakin badakit galdetu dut, eta eguna oso ondo joan zen, egia da, daramagula bolada bat azken 2 urtetan edo 3 urtetan pandemia dela eta euria dela eta oso sorte txarrarekin, baina alde horretatik oso ondo, giroa izugarria izan zen, hau bentsat nire zemeek ere kontatuta, beraz, sinistu behar dut horrela izan bezala, eta nik uste dut pozik, nik uste dut programa ere osoa zen, eta ondarrun ibilaldi bat egitea, badu bere ikutu berezia. Orduan nik uste dut balorazio orokorra ez badago ere, positiboa izan zala, eta askotan, dinote, askotan jendearen galdera doa arlo ekonomikotik, eta nik uste dut gu beti haratago joaten gara, eta nik uste dut kasu honetan ere haratago joan behar garela. Azken finean, Zubizar ikastola behar zuena, ez da bakarrik dirua, baizik eta herrian presentzia bat, herriari emon, berfrogatu herri proiektu bat dela, eta Ondarrorekin, orain betidanik eukiduen elkarlana hori indartu. Eta nire dut ikuspegi horretatik, horretan, hori ibilaldiara aurretik landutako kontuak diziren, lortu zutela. Egia zen hor gaude ikusten bideoa, egia da, nik uste dut bideo horretan nabarmen ikusten dela herriaren implikazioa, eta esan behar dut, abestia zein bideoa niretzat ikastolen jaietan egin dugun oberena dela. Asko gustatzen zait. Baina esaten duzunaren aritik, ekonomia zarago badoala ibilaldia bera, eta justu Ondarroan bestak beste aldarrikatzen zenutena bazen aisialdian Euskara bultzatzeko behar hori, eskolatik kalera goazenean Euskara egiteko garrantzia, tarte handia dago bien artean. Bai, eta barkatu, baina ere aldarrikatzen genuen kontu bat zen Euskal Herri osoaren elkarlan hori. Eta nik uste dut beste elemento bat azpimarratzekoa izan zen, iparraldetik etorritako hainbat gazte gurekin bat egitera, Zehaskako ikasleak, zelaurua betezeko jendea, eta nire giro hori izugarria izan zen. Ni aurreko egunetan, bakoitza bere euskerarekin egindako bideoak unkigarriak izan ziren, eta nik uste hori ere, erabileran ere lagungarria dela. Azken finean ikustea euskaraz, Euskal Herri osoan edatzen den hizkuntza bat dela, naz eta bakoitza bere ikutuarekin egin. Oso bitzia zen ikustea ondarrutarrak bere ondarrutar peto-peto eta ziberutarrak ziberutar peto-peto. Bai, oso polita izan zala. Baina lehen ere aipatzen zenuela pandemia, gauzat bestea justu herri urratxen kontrazaldu zitzaigun eguraldia bera ere, zala ere, irudiek eta barre erakusten dute badela indarra, eta nahiz eta egoera ez izan oso xamurra Ipar Euskal Herrian badagoela nork tiratuko duen Euskara ez dadin eskoletan eta kalean galdu. Iparralden azken urteotan ikusten da Zehaska gora egiten ari dela etengabe, indarra dagoela,
ikastetxe berriak, ikastola berriak zabaltzeko aukera daudela, senperekoa hor dago, eta nik uste dute ito interesgarri bat izango dela. Ni askotan galdetzen diatenean zenbat ikastola dauden ikastolen elkartean deitzen diot Urgoroste. Zabaldu duzue azken aldian besteren bat, bestela esango dute ondo 13 eta okerri biliko naiz. Baina bai, badago indar bat berezia eta azken aldian ikusten da. Eta Senpereko proiektuan ikusten dut oso proiektu sendoa da, eta pizkat iparraldeko ikastolei emongotze indar berezi bat. Ez bereztan genesake ikastolen aldeko mugimendua osasuntsu badagoela. Bai. Eta horretaz aparte, ikastolen bueltako azkenei albistei begira, ikusi nola aurren matrikulazioekin eztabaida handia sortatu den hainbat tokitan, hemen besteak beste Zarauzko Salvatore Mitxelenako komiteak salatzen zuen nola ez diren aintzat hartu aurreko urteetan eskaturiko plazak, eta beraz horrez suertatu diren problemak nola erreparatzen diezu oraindik ere asunto honi? Nik uste bereziki Zarauzkoa konpondu behar dela. Azken finean, orokorrean jaiotze tasaren berakada bat badago, aurten kuriosoki Zarautzen gorakada bat egon da. Eta ikastola gora egin duen moduan, eta horregatik aldarrikatzen ari gara 3. lerroa, publikak ere gora egin dau, eta publikak ere lerro bat gehiago lortu du. Beraz nik uste normaltasun osoaz goaz ikustera gaur egun dagoena, eta ez gaitezen ibili mugitzen jendea, hau edo bestea kuadratzeko. Ni uste dut atzo Zarauzko ikastolako lan komitea egindako aldarrikapena justua dela. Izango bazan 51, ezta, gehiago, eski 55, ari gara berbetan, eta gero, begira, ze elementu kurioso sortzen da, 50ekin bakarri geratzen bagara, matrikula bizia datorrenean, ezin da inor gehiago sartu, edo oso zaila da. Aldiz, 55ekin 3 lerro zabaltzen badira, matrikula bizia datorrenean, sartu aldira, gela bakoitzean, atzerritik datozen 11 ikasle. Eta orekatu nahi badugu, eta nahi badugu benetan integrazio aurrera eramatea, askoz ere egokiagoa da. Datorren urtean barrio gertatzen dela gitxio direla, aztertuko dugu. Nik uste dute horretarako, gauden egoeran, hezkuntza lege baten atarian, nik uste malgutasun gehiago egon behar dela hezkuntza izaliaren ardi. Jakin da, egoera ez dela erreza, baina, oraindik ere horrekin ari gara, eta bereziki Zarauzko kasuan esan dagoa, 55 dira, ordan, kontxo, eske 5 gehiago dira. Ordan, hor, zein gaude. Baina zer nolako ondoriak izan ditzaketen halako erabakiek ikasleengan, eurengan ikasketa prozesuetan lerroak direla, eta barrak zer nolako ondorioak izan daitezke? Karo, azken finean, familien hautaketan normalean oso pentsatuta dagoen hautaketa bat da, eta orduan, nik uste eta ni gainera uste dut 5 horien artean bizpahiru ezagutzen ditut kuriosoki pertsonalki, eta jendea oso argi duen ikastolaren autua, orduan, goaz pizkat aztertzera leku bakoitzean emoten diren egoera. Guk matrikulazio kontuan hori esan dugu. Lehenengo urtea da sistema hori martxan ipintzen dena, eta logiko lehenengo urtean izan da, gerta daiteke, bakatzak edo gerta daiteke, gertatu direnak, ez da. Jesarri gaitezen hezkuntzara gile guztiok, administrazioa. Egin dezagun borga, topa ezagun irten bideak. Datorren urtean, inkesta hobeto egingo dugula, seguru. Guztia hobeto egingo dela, seguru. Baina ez gaitezen itxutu lehenengo urte horretan, eta goaz pizkat gauza normaltasunez. Nik gero eta argiago daukat, 2 neurri egon dira gai honetan. Bata izan da matrikulazioarekin lotuta dagoena, eta bestea matrikula biziarena. Ni konfidantza gehiago daukat matrikula bizian. Gero eta atzerritik gero eta ikasle gehiago etortzen ari dira. Ordan, goaz, atzerritik datozenak, goaz, kakotzen artean, bideratzera gitxien dauden ikastetxeetara, eta orduan, gitxinaka, oreka lortuko dugu. Gitxien dauden ikastetxeetara, edo ikasle gitxi duten ikastetxeetara. Eta horrela gitxinaka, orekaren bidea, nik errezago, oreka lortzea errezago ikusten du bide horretatik bestetik baino. Baina egin dezagun biak. Biak bat eta bestea lotuta, bizpahiru urtetan gauza desente egin daiteke.
Baina esan dakoa, itxutu barik. Bai, ez, eta esan duzu bezala ez, oraindik ere badira aukerak bere horretan ez, honei, buelta eman, edo eta malgutasun horren baitan aritzeko, edo behintzat ibilbidea badabil egiten hezkuntza legeak berak, orain 3 aste egin zenuten zuek balorazioa ez, oroko horrean ontzat jotzen zuten, baina bai, hainbat ñabardura egin ere ez, aipatu zenuten guzti horretan berresten zarete. Bai, printzipioz, tentuz aztertu genuen aurreproiektua, egia esan da, aurreko egin dugun bezala, eta gure ustez balekoa da. Gobernu Kontseiluak onartu duen legea aurreproiektua guretzat balekoa da. Euskal hezkuntza sistema berri baterako bidea irekitzen duelako. Eta esaten genuen, aukera esanguratsua jasotzen ditu, ibilbide horretan pausu bat emoteko. Agian, pauso osoa ez dugu lortuko legea honekin, baina gure ustez bidea irekitzen du. Hombre, noski guretzat egun dugun eskola publikoaren alderatuz aurrera pausu nabarmena da. Horretan azpimarratzen genuen bereziki Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa, ideia hori guretzat oso importantea da, azken finean gainera gero legean jasotzen ziren zeintzuk baldintza, printzipio, konpromesu, bete beharrak, bete behar dituzte ikastetxeek Euskal Hezkuntza Sistema Publikoan egon, administraziokoan izan ala ez, eta guretzat hori klabea da. Hori bi harretzi jorratuko da, ez dago garbi, baina bintzat ja legean jasota egotea, horrek esan nahi dau, etorriko direzen gobernuak badakitela hori bete behar dutela. Eta guk uste dugu era zorrotzean egiten bada hori, beste eszenatoki baten egongo gara, eta esan dakoa, hezkuntza sistema berri baterako bidea egingo dugula. Bide gainera nahiko eraldatzailea, ez da? Ni azkenengo aldian, alde batetik Galizian egon danago, eta Katalunian egon danago, eta bertoko hezkuntza dituekin ere harremanetan, eta egia esan da, hemen onartu dena eraldatzailea da, ez dago jasota inungo legean, eta Europan oso toki gutxitan dago publikotasunaren eredu hau, ez da? Beraz, nik esango nuke eredu berri bat dela, eta horren ondorioz, gauzatzea ez da erreza izango, ez da? Eta gero, horrekin lotuta ere, jendeari asko harritzen zaiona da, nahiz eta lonloen ere jasota egon, da doakotasunarena, ez da? Doakotasuna, nik uste dut ere aurrera pausu bat da, nahiz eta horretan ere, aldarrikatzen ari garena da, lehen egutegi bat egotea jakiteko nola joango da finanziazio gehigarri hori gure kuotak ere bajatzeko. Baina, esan dakoa, balekoa da guretzat, nahiz eta hutsune batzuk ere hor egon. Bereziki, azpimarratzen genuen azan, eta hori ere egin genuen lehenengo zirriborrarekin eta zehaztapen falta. Badaude hainbat gai, nun bakarrik nola zango nukenik deskribapen lapur baten ondoren, baina arau bidi bitartez geratzen dira. Eta orduan hori egiten denean, ez dut esaten hemen, edo zein legearekin egiten denean horrek emoten dutzo gobernuari, momentu bakoitzan dagoen gobernuari aldabakarreko erabakiak hartzeko aukera. Honik ez dugu esan nahi, hori gertatuko denik, baina aukera zabaltzen da oso eran abermenen. Eta gu gure ustez, elemento batzuk finkatu behar dira. Euskeran ere nahiko kritiko izan gara, bebiaren gaiarekin, ez da? Guretzat garrantzi handikoa da finkatzea zin izango da lortu behar den helburua, eta hori ebaluatzeko ikastetxe bakoitzen irakasleen eskuetan egotea gure ez da nahikoa. Beharrezkoa da kanpo ebaluaketa bat hori pizkat ebaluatzeko. Zergatik, azken finean, euskararen prozesuan legean dagoen estruktura edo arkitektura horretan garrantzi handia du helburuarena, ez da? Azken finean, helburuak ere Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoarekin lotuta dago, eta ez badoa lortzen helburu hori, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren ateak agian izten dira. Orduan, bakoitzak ikusi nola heltzen den puntu horretara, baino heldu behar da. Horretarako berena da, murgiltze eredua izatea erabiltzen dena. Horra ere beste hutsune bat ikusten dugu. Baina bebia, eta bebiarekin ados gaude, kontseiluak ados egon zen moduan, eta Euskalgintza orokorrean ados dagoen moduan, ondo, baina nola ebalatuko den elemento klabe bat da, arkitektura honetan.
Bai, ez, murgiltze ereduarena ere, Euskararen bueltako beste hainbat erakundek ere gainean jartzen zuten, zehaztasun faltez ere beste hainbat aritu izan dira baita ere, beraz ikusteko badaukagu, ez, hurrengo urrats horretan zerekin topatuko garen, beraz bukatze aldera, hezkuntza legeak suertatu dituen eztabaidak eta barraintzat hartuta euskal jendarteari begira, ez, ikastolen elkartetik zer mezu zabaldu? Bueno, a ver, oraindik legebiltzarrean landu behar da, ezta? Eta guk oraindik ere, bueno, agerraldiak hasi dira legebiltzarrean, guk ekainak 7an pasako gara handik, eta hemen aipatzen dudan batzuk, eta beste batzuk ere, ekarpen zehatzak egingo guz, artikulu hauari, eta uste dugu, lehen esan dudan moduan, balekoa bada ere, egokia ditzateke zenbeste zenbait gauza jasota egotea, balekoa baino pizkat hobeagoa izateko, eta esandakoa euskararen inguruan, Euskal Herriaren inguruan, lehen nik uste dut euskal kurrikulunaren ere gabezi nagusi bat badagoela. Beraz, bueno, badaude bere elemento batzuk, bueno, lehen ere komentatu dudana doakotasunaren inguruan, badaude elemento batzuk, bueno, jasota egon ezkero, nik uste dut aurrera pauso askoz ere handiagoa izango zela. Eta orain daukagu, esan dakoa, legebiltzarrean egin beharreko ibilbidea, ikusi beharko dugu. Asteburuan gertatutakoa zein eragina duen, baina, bueno, emoten du legearen atzean dauden alderdiek apostu serio eta franko dutela, baina, bueno, guk dei egiten diegu alderdi horiei, sakon aztertzeko ikastolen elkarteak egingo duen ekarpenak, pentsatzen dugulako gehienak zentzudunak direla, eta gehienak hainbat esparrutan laguntzeko landuak direla. Nik uste dut, bi alderdi abertzale nagusiki Euskal Herriaren kontzeptuarekin bat datozela, B2arena, doakotasunaren planteamentuarekin ere, bueno, nik uste euskal kurrikuluran nola ez, bueno, nik uste dut, bueno, badagola bidea, eta ia tramitazio parlamentario horretan, ondo dijoa, gainera, orain egun batzuk irabazi dira estatuko hauteskundeak aurreratuta, zegar bakizu, printzipioz abenduan izan behar ziren, abenduan 20 egun geratuko ziren erabili barik, orain pasatzen dira Uztailean, eta nola Uztailean legebiltzarra itzita dago, bueno, beste 20 egun irabazten dira, baina bromaz aparte, bai, ikusi beharko dugu hurrengo egunetan eragileok legebiltzarretik pasaten garanean zeintzuk ekarpenak egiten ditugu, eta gure aldetik esan dakoa, agian besteren bat ere egingo dugu, baina oinarrian prentzaurrekoan esan genduna gitzi gora bera hildo horretatik doa, eta bueno, gu bintzak konfiantza daukagu gauza batzuk fashionetan aldatzeko. Premisa horrekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, Koldo Teitu ikastolen elkarteko lehendakaria, mila esker, gurekin gaur izatearren, tarte hau hartzearren. Eta horrela iritsi gara albiste geren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eusataren daudela eskuragarri. Gero arte izan. Gaurko geltokian kontsumo taldeetaz arituko gara.
kontsumitzailea eta ekoizlearen artean sustatzen den kontsumo eredu iraunkor eta duin eta jasangarri bat eta zalegia, alternatiba interesgarria gaur egungo kontsumo eredu suntsigarrien aurrean. Horretarako, proiektu interesgarri bat ezagutuko dugu erreportaje bidez. Gainera, solasaldi interesgarri batera gonbidatuak ekarriko ditugu gaiaz aritzeko. Eta azkenik, beti bezala, errezeta goxo bat prestatuko dizuegu. Ongi etorri, ikusentzule, denon topaleku den geltoki honetara. Bidasoa aldera goaz eta bertan bera herrian bidazi egitasmoa ezagutuko dugu. Kontsumo harreman justo eta iraunkorrak egitearen bidean azoka eder bat antolatzen digute eta bertara gonbidatu. Esaten eben diru, mordo zeunkela gorderik auskalo non daukazun zuloa. Bidazi aspaldizko sortutako elkarte bat da, 2008an elkartu ziren, ez dakit, 8-10 bat lagun, pixkat, zaindu nahi zutela pixkat bai bere burua, produktu ona kontsumitzen, ingurumena, eta gaur egun hain edatua diren ideia hauek, orduan ez ziren hain edatuak, eta hau pixkat pioneroak izan ziren. Elkarte bat sortu zuten, eta erosten zituzten produktuak, eta haietako baten bajeran gordetzen zituzten, gero handik biltzen zituzten, eta holaz. Baina bidazi gaur ezagutzen dugun maneran, azoka batekin, langile batekin, eta produktuak ere diversifikatuak eta hola. Hau 2014an edeki ginuen azoka. Transformazio batzuk, tokiz aldatu eta hola ginuen. Eta gaur egun, hemen gaude, guzture gaur egun ejunta 80 bat bazkide gara. Eta denda bai bazkiden dako, baina baitare bazkide ez direnentzat edekia da, bazkidek deskontu txiki bat dugu. Eta hola, funtzionatzen dugu, konten gara, hola funtzionatzen duen. Eta aipatzekoa da, bidatzik erateko maneran hiru oinarri dituela edo 3 hanka, ez? Pixkat hau sortu zelaik. Eta izaintzen lebiziko bazkidei eskaintzea produktu ekologikoak, dena ekologikoan dugu, ez? Pixkat alderdio zaindu nahian, ez? Eta bai janaria, bai kosmetika gauzak, bai garbiketa gauzak, eta orduan lehenbiziko gauza hori zaintzen, ez? Bazkidei eskaintzea toki bat non errestu olako gisako produktuak erostea. Gero bigarren hanka da ekoizlei plaza bat eskaintzea, ez? Gero eta ekoizle gutxiago dire, hemen Bortziri, Malerreka, Baztanen baita ere sumatzen dugu hoi, orduan bederen gutxioiki hurbildu aizu nahi baduzue zuen produktuak hemen saldu ditzazketzue, ekologikoan beti ere. Eta arro gaude, franko hurbileko produktuak adibidez, hemengoak, berakoak, azokoak beran dago, eta berako eztia badugu, hortxe hurbilekoa, arantzako barazkiak, Zugarramurdiko barazkiak ere bai, Baztan Malerreka aldetik kibiak, arroltzeak, ilaskoa, esnekiak, jauregiako esnekiak, pixkataratxao kapitalera ganez, Iruñetik pasta hartzen du, baletiak, bideoak, Herriberako arroza, irina, eta nola ez, arnoa eta olioa baitare. Orduan hoxe, pixkat bidazi ekoizleen dakore edekia da, edo lan egin nahi dugu ekoizleen dako baitare. Eta gero, 3. hanka izaintzen pixkat kontzientziazioa, sensibilizazioa, bertze gisako ekoizpena, bertze gisako erosketak, konsumitzaile kritiko bat zer erosten dut, nondik heldu da, ze eragina indun, ez pixkat hortatik. Eta, hortik, adibidez, Argindarra, Goienerri hartzen diogu, Euskal Herriko kooperatiba baita. Gure programa, aplikazionea, software librean dugu.
Eta saiatz kusiko duzu gero dena ez, posible dugun guzia granelean ekartzen dugula, albezain enbas eta zabor gutxi sortzeko. Guk gehonek, plastikorik, por supuesto, ez dugu erabiltzen, papera, eta guk geronek reziklatzeko eta etxean erabiltzen ditugun bolsak, berriz ekartzen ditugunak berrera.